Naiz irratian, bigarren kafea.
Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, badakizue inauteriak dira, ostegun gizena,
pausoa motel xamar eta pixka bat berandu iritsi gara zuengana, baina lasai eben gaude eta berriro diot. Inauteriak dira. Gora Tolosako inauteriak! Gora! Gaur, ostegun gizena da. Pandemian beharrezkoak diren neurriak kontuan hartuta, baina muga gehiena gaindituta, inauteriei hasiera eman diete tolosarrek. Beti bezala, Kabialai elkarteko kideek txupinazoa bota dute udaletxeko balkoitik 12etan. Inauteri zale zehatz bat ohoretu ordez, presak direla eta aurten Tolosa herriari berari aitortza egin dio Kabialai elkarteak. Pregoian, adi-adi egon dira tolosarrak eta txupinazo entzundakoan, txarangaren atzetik saltoka hasi dira. Gaur gurean festa besterik ez. Julen alegi arraina nahiko tolosarra da, eta oiana Tolosa hartzeko bidean dago. Baina Euskal Herri osotik entzuten gaituzte kafezalek, beraz gida txiki bat prestatu dugu. Ea ba, nik uste hau ederki ikasi nuela, Noiz mozorrotu, eta noiz ez. Tolosako inauterietan ez da egunero mozorratzen. Gaur, txilabak eta alkandora koloretsuak izaten dira protagonistak gure, alaxe etorri gara. Ostiralean, hau da bihar, ostiralme, eta larun batean, zaldun eta bezperan, ez da mozorrorik janzten, ez da mozorrorin janzten. Beraz, Tolosako inauterietan mozorrotzek egunak, igandea, astelena eta asteartea dira. Beraz, astelenean adi egon, bigarren kafeko aurkezleak mozorrotuta etorriko baitira. Baina igander arte, gogoan izan, esandakoa, mozorrorik ez. Tartaldek esan dezalape, zegoan pasauden, horren lotxakabe, estereotipo danak hausten, zegoan pozauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalatzan jartzen, zegoan pasauden, zegoan pozauden. Bueno, ikusten gaituzue, ez txilaba jantzita, eta ikusten ez gaituzue irratitik entzuten ari zaretelako, horixe, bakoitzak bere txilaba ekarri duela eta festa egin nahi dugula. Eta horretarako beharrezkoa izaten da musika. Zein hasiko da? Ni. Festa eta trikitixa, sinonimoak dira, ez da? Bai. Gaurko egunez jaio zen Primi Erostarbe. Euskal Herriko emakume pandero jole eta irrintzilaririk ezagunenetako bat. Oñatiko Araotza auzoan jaio zen eta bere gurasoengandik ikasi zuen panderoa jotzen. Irrintzelari ere izan zen, astoarekin herri batetik bestera mendiz joaten zen eta bakarrade horretan ikasi omen zuen irrintziak botatzen. Esaten dutenez, bazuen irrintzi berezi bat berde xamarra eta horregatik Amona Berde deitzen omen zioten. Gerra Zibil ostetik 80. hamarkadar arte, Valentin Aldalurrekin batera plazaz plaza ibili zen. Gainera, goizaldi eta argia dantza taldeekin ere 20 urte zaritu zen Euskal Herri osoan. Entzun! Baina bueno! Dena batera. Asko jartzen dugu saio honetan untza taldearen arroga bodea bestia. Bertan, holtza gainera salto egin zuten lehen emakumea komentu nahi izan zituen taldeak, tartean, Primi Erostarbe nola ez? Aipatzen dituzten beste emakumeak hauetxe dira. Felisa Bermeo Solo, Francisca Antonia Irizar eta Maurizia Aldeiturriaga. Bermeo Solo Natxitu Arrazen. Irizar Zumarragarra eta Aldeiturriaga Zeberiotarra. Hiruak pandero jole, gure tanxugeirak. Felisa Bermeo Solo lehenengo landare, Francisca Antonia Irizar Zumarragarrare, Maurizia Aldeiturriaga Primi Erostarbe, emakumeak era eta harro gaude. Bimila eta seiko zinemaldian, Isiltasun kalea estreinatu zuen Juan Miguel Gutierrez zuzendariak.
Filma kaleko musikari eskainita dago, eta bertan agertzen da Primi Erostarbe. Ba, Alex de la Iglesia zuzendariaren Las Brujas de Zugarramurdi pelikulan ere agertzen da. Sorginaren rola egite. Ez. Bere ahotsa agertzen da. Fermin Muguruzak filmaren soinu bandan parte hartu zuen, eta abestietako batean Primi Erostarberen irrintzia sartu zuen. Ba, entzune dugu. Ba, izuenik estiloz aldatuko dute, erabat. Inauteriak 6 egun izaten dira, eta hainbeste festa eta dantze egin ostean, ba, noski, gorputzak deskantxo ere behar du. Horregatik, musika lasaiarekin ator orain. Gaurko egunez jaio zen Pablo Milanes 1943ko otsailaren 24an. Kubatar musikagilea, abeslaria, kantautorea, gitarra jolea eta piano jolea da Milanes. Silvio Rodríguez eta Noel Nikola musikariekin batera, Nueva Trova Kubanaren sortzaileetako bat da bera. Bere abestien artean famatuena Yo no te pido izango da egian, baina niri el breve espacio en que no estás gustatzen zait, eta beraz, ba, aizu hori toko dugu. Se dibuja cual promesa de llenar el breve espacio en que no está. Todavía yo no sé si volverá. Nadie sabe al día siguiente lo que hará. Rompe todos. Musika oso ondo dago, baina inauteriek ere asko dute antzerkitik, Yeah. Mozorroez gain oso ohikoak izaten dira parodiak. Beraz gaurko egunez jaiotako antzezleak ere aipatu beharko ditugu. Ba, begira, gaurko egunez jaio zen Jose Ramon Soroiz, finpix aktorea, telebista, zinema eta antzerkigintza jorratu ditu Soroizek bere ibilbide emankorrean, askotan komedia landuz. Antzerki gintzan berriz, Agur Eire Agur, Ama Begira Zazu, Dakota, El Florido Pensil, 900 Ozeanoko pianista eta bestein bat. Zineman, Kearteko egunak, Bakas, Maite, telebistan berak egindako pertsonaiak azken urteetako famatuenetakoak izan dira. Besteak beste, 2 eta bateko Jose Lontxo, Jaun Daiabe telesaileko Jose Antonio Lendakaria, Martin telesaileko Martin, edota Patriako Txato. Baitzen jaun eta jabe. Aia Cruz euskal aktorea, zineman eta telebistan ibilitako ere, gaurko egunez jaio zen, Goenkalen, Zorion Perfektuan, Handian edo Altsasun ikusi ahal izan dugu. Gaur, 28 urte. Zorionak Aia. Zorionak. Eta gaurko egunez jaio zen Daniel Kaluuya aktore britainiarra. Judas and the Black Messiah filmagatik taldeko gizoneko aktore onenaren Oscar saria irabazi zuen duela gutxi. Eta Christine Davis estatubatuar aktorearen urtebetetze eguna ere, bada gaurkoa. Sex and the City telesailean Charlotte York izeneko pertsonaia antzezteagatik da ezaguna. Txilabak, musika eta antzerkia inauterietarako pres gaude. Gaurko gonbidatuei galdetu beharko diogu ea inauterizaleak diren. Ba, Martxel Rodríguez etxabide dantzari eta koreografoa lesakarra da. Eta lesakako inauteriak oso ospetsuak dira, beraz, galdetuko diogu bera dire. Bestetik, Euspot lehiaketaren ingurukoak ere ezagutuko ditugu. 30 segundutan, zergatik lan egin kooperatiba batean galderari erantzunez, espota bidaltzeko aukera du, lehiaketa horretan parte hartu nahi duen orok, maiatzaren 19 bitartean. Antolakuntzako kide den Gorka Zubizar eta Lasaga gurean izango da, eta berari ere galdetuko diogu. Bai, galdetu beharko diogu, Beraz, gaur galdera kafearena izan beharrenan, nik uste dut inauterina izango dela. Oso ondo, bai, hoxe. Ba, gora inauteriak, ez da? Gora! Gora bigarren kafea? Gora! Otsaiak 24 ditu, eta gaur ostegun gizena da.
zuekin, txilaba laranjarekin, Julen Goikoetxe Orbegozo. Arratsaldeon. Eta txilaba urdinarekin, Oiana Maritoren agenbe. Atxaldeon! Eta nik ezin aukeratu. Beraz, txilaba, gorri, urdin, berde, hori, eta dena dalokarekin. Goi hori ez izan dian hau. Bueno, haze festa daukaguna, festa daukagu kalean, festa daukagu txatean, eta festa daukagu naiz irratian. Pixat, zuen mezuak irakurriko ditut. Hementxe norbaitek dio, Inigo Bestazale, Inigoren falta, bea parrandan da zuek hemen, kaixo Goiurioian eta Julen, Kaixo. buklean gaude, tuitzlariak. Ara, nire ikasleak Tolosara joango dira astelenean. Ba, ez daitezela asko etorri, ze Tolosako udalak eskatu du, mesedez, kanpotik jende asko ez da dia etorri, ba, bueno, ezakit, egoera ez, areagotzeko. DJ Goiuri, kontuz bihar, txintxo ibili, Julen de Chill dago, bai, Julenek Paulo Milanes aukeratu dut, lasai. Ba, txikitan ikusten nuen jaunda jabe, pia gustatzen zitzaidan. Bueno. Eta guk, bai, maite dutekin hasiko dugu saioa, ze gaur ostegun gizena da, baina gu gure ohiko errituak mantendu behar ditugu. Beraz, Oiana? Usten un erritu hori aldatuko zela, hau da Julen izango zela lehen arantzuten. Katxiz, uste nuen, Ba, egia esan ez dakit. Uste dut maite dut eta gauza askorekin etorri naizela gaur, baina inauteria dia eta ni ez naiz tolosarra, egia da, baina inauteriak bizi ditut. Bai, eta donostiarra naiz, hori ere askotan esan dut seguraskinik, eta donostian egia da inauteriak ez direla hemengoak bezalakoak, uste dut herrian hola ez dela giro hori sortzen oraindik hor, badugula zerbait egiteko, baina bueno, nik gogoratzen dut eta begira, maite dut, Kresala elkartea. Nik Kresala dantza taldean hasi nintzen oso txikian nintzenean, 6 urterekin, eta Kresala dantza taldeak gauza asko egiten ditu, menditaldea ere badu, elkarte gastronomikoa ere bada, inauteritan ateratzen zen lehen konpartzen, eta ni ateratzen nintzen txikitan, ama ere bai, atxa ere bai, txakurra ere mozorrotzen genuen, eta oroitzapen horiek oso politia dira, gaina, hiruok ateatzen ginenean, nera ama joaten zen banderarekin, Kresalako banderarekin, nera urte baten Kolombiarrez jantzita joan ginen, eta orduan asto batekin joan zen, Café de Colombia zeraman, bai, zakua zeraman asto batekin, eta gero txakurraren oizoi batera genuen, mozorretuta, eta orduan asko gustatzen zait, eta Kresalak uste dut lan izugarria egin zuen, garai hartan
akaso desberdinak ziren konpartxak. Uste dut gaur egun galdu egin dela ere konpartxak oso antzekoa direla Donostia, musika ere asko aldatu da, baina garai batean, oraindik bazeuden konpartxa batzuk beraien esentzia hori mantentzen zutenak, eta uste du kresala horietako bat zela. Joan den astean ere kresalak bultzatuta inude tartzaien konpartxa ontzen igandean Aldezarreko kaletatik, eta uste dut elkartonek sekulako lana egin duela bai Donostiako festak, tradizioak eta hori guztia mantentzeatik, eta eskerrak eman dizkiet beraiei ere. Ederra? Eta zure maite dut, Julen? Nik maite dut etxeko traste eta arropa zarrak ez direla bota beharren aldarrikapena. Bat inauteri begira. Ui, marikondok bronka botako lizuke. Akaso bai, eta merezita. Baina urte guztia sobera egiten diguten eta behar ez ditugun traste zar guzti horiek eta garaibateko txamarra zarrak edo txupa zarrak edo trapu zarrak, egun hauetan benetan beharrezko izaten dira eta erabiltzen ditugu, jende asko hariko da, astebururako, mozorra prestatzen, eta zenbatek esan dute niri gertatu zaidan gauza bera. Akaso gordi izan manu bere garaian, orain ez duken beste bati eskatzen edo erosten ibili beharrik izango. Beraz, maite dut inauterien inguruan, mozorren inguruan sortzen oramen hori, eta lotxa nola galtzen duen, urte guztian, apenas kasurik egiten ez dizun jendea, ikusten duzu mozorrotuta, eta espero ez duzun jendea ere bai, eta aldi berean, egin nahi dut aldarrikapen horrekin bat, traste zarrak, ez guztiak, baina zentzu pixka bat egin gordetzea baliagarri izan ditekela iriauteri begira. Oso ona. Hemen gure entzuren artean Gorkak dio, nire maite duta da Tolosarrak. Gorka. Hori bai txupinazoa, eharra, larun baten jungo naiz poteatzea nahi bazue. Bueno, Gorka. Etorri imendik ibiliko geata. Eta Arkakusok dio, nik maite dut siesta, beraz, noa. Ondoloin Arkakus horrek pixka nahi dezula pixka ditze egite, hola, xoabe, zuk lo hartu arte horrela. Ez dugu egingo. Begira, ni nahiko inauteri izalen ator gaurkoan, baina nire maite dutak ez du inauteriarekin loturarik edukiko horrela pixka bat gauzak, ezakit, austeagatik. Ikusi dut edabide batek duela egun batzuk jarri zuela Ingalaterrako erregina, Queen Elizabeth, hil egintzela. Momentuz, bizirik dago, edo hori uste dugu. Eta, edabide honek jarri zuen, primizian guk esaten dizuegu, Queen Elizabeth hil egin dela, ez dakize, eta bla, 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 bla. Momentuz, ez dute baieztatu, eta badirudi gezurra dela. Orduan, edabide honek, noski, ikusita, gezurra dela, edo behintzat, Britainia handiko edabidea hundiek oraindik ez dutela ezer esan, eta omen dago protokolo bat, lehenengo BBC-k kontatuko duela, lehen ministroari deitu ondoren, eta segulako protokolo omen dago. Orduan, beraz, badirudi 189 batean edabide honek esan duena gezurra dela, eta Queen Elizabeth oraindik bizirik dagoela. Eta orduan, edabide honetatik, prentsa ohar bat zabaldu dute, eta aipatu dute, barkatu, informazio hau zabaldu genuen, eta ez da egia, praktiketan dagoen kazetari batek nahi gabe argitaratu du, eta iruditu zait, ez zegoela beharrik azpimarratzeko hau argitaratu duen kazetaria praktiketan dagoela. Ze, hasteko, ez dakit sinesten dudan. Baina, jarri gaitezen tesitura horretan, eta egia dela praktiketan dagoela kazetari hau, eta nahi gabe argitaratu duela. Edabideak argitaratu du, ez duzu zertan azpimarratu behar praktiketan dagoela, ze gainera ziur nago praktiketan dagoen kazetari batek sekulako primizia lortu izan balu, eluketela azpimarratuko praktiketako kazetari batek lortu du informazio hau, beraz, zergatik hori egin horrelako akats batean. Beraz, hori da nire maite dut eza. Don utzi dute, batzutan hainbeste erabiltzen duten korporatibismoa. Esango nuke.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta guk aurrera jarraituko dugu, ze hemen gabiltz gu hiruak gure txilabekin pos-posik, baina, bueno, tira. Saio hau gonbidatu guri gabe, ez da ezer. Beraz, lehenengo gonbidatuari ongi etorria eman beharko diogu, baina Julenek azalduko digu nor den. Goiuri, Oiana, zuek 30 segunduan norbait zerbaitetaz konbentzitzeko gai izango zinatekete? Ui, Ez dakit nik, 30 segundutan. Gehienez 30 segundutan. Kroketak erabilita egian. Bueno. Zuke egindakoak, Nik hori iztutu zen. ez, bale. Bueno, ondo pentsatuta kaso esan beharrekoa eta... Baina 30 segundu dazkazu, Bueno, batzuetan begirada bandaikoa da. Egira. Ez. Bueno, testu inguruan jartze aldera. Zergatik lan egin kooperatiba batean? Galdera hori erantzun behar dute aurten Euspot lehiaketan parte hartu nahi dutenek. Baina ezin da, norberak nahi duen moduan erantzun. 30 segunduko iragarki baten bidez egin behar da, eta aurtengoa, lehiaketa honek jada 11. ekitaldia du. Eta bertan, sari ederrak lortzeko aukera ere eskaintzen da. Mondragon Unibertsitatea, Aretxabaletako udala, Arteman Komunikazioa eta Arizmendi ikastola daude proiektu honen antolakuntzan, eta parte hartu nahi dutenek, maiatzaren 19 baino lehen bidali beharko dituzte, prestatutako 30 segunduko bideo hoiek. Aurten gainera, Euskadiko kooperatiben goren kontseilua du babesle lehiaketak. Euspot lehiaketa honen ondik norakoi buruz hitz egiteko, gaurkoan, ostegun gizen egun honetan, bigarren kafera gonbidatu dugu, Euspot lehiaketako antolakuntzako kide den Rasaga, arratsaldeon eta ongi etorri Gorka. Kaixo, arratsaldeon. Ea entzuten dugun, segundu bat. Kaixo, Gorka. Kaixo. Hau, arratsaldeon. Kaixo, entzuten da? Entzuten dugu, hor ez dakit daukazun gruaren bat edo... Bai, justo dauz obretan hemen, kanpuen. Bueno, lasai, gu Tolosan gaude eta ziurrenik txaranga pasako da hemen lehiontatik, beraz. Txaranga eta lanen artean, ingo dugu guk festa. Bueno, Gorka, lehendabiziko galdera, esan dugu, sarreran ere ipatu dugu, galdetuko genizula. Inauteri zalea bai edo inauteri zalea ez? Bueno, ni arrasateko anaz, hemen karnabalako espatzen die, baina, bueno, ez da besta holan gure fuertea, guk Maritxuka joietan emuten dudana, eta Santa Masetan bai, orduan, bueno, gure karnabalak bai bizi dugu, baina ez Maritxua moduan. Bueno, behintzat, baina zuenak ere badauzkazu, zuen estilora, baina badauzkazu. Bai, hombre, gu ja urtien behin Maritxutan ja trajea jartzen dugu eta bastante disfrazetan gara, ja, Dotore. Dotore, hori da. Bueno, Gorka, aipatu dugu Euspot lehiaketan, maiatzen 19 bitartean zabali dagoela lanak bidaltzeko epea, oraindik epea zabaldu berria da, hasi berria da, baina... Bai, ez dut ondo entzun, galdera? Bai, galdetzen genizunea, epea zabaldu berri den arren eta maiatzaren 19 arte dagoen arren, ea hasiotezareten lan ematuk edo jasotzen. Bai, ondikan ez dugu jaso, aurkeztu ginen Euspoteko edizio berria bindala hilabete bat, eta oin zabalkunde prozesuan gabiz, pixkat formazio saioekin eta hasiko gara oin ikastoletan, eta, bueno, edabidetatik eta gabiz zabalkundea berri ematen, eta oin gabiz pixkat iristen publiko zabalera, eta ondikan espotak seguramente ez ditugu jasoko hilabete faltan arte, edo.
Agian, elkarrezketa hau entzuten ari den norbaiti, burutik pasako zaio parte hartzeko ideia, eta hasiko da, handik eta hemendik, egiten duzuen galdera horri nondik erantzun, ze heldulekotatik heldu, zuri zuzenen egingo dizu galdera. Zergatik lan egin kooperatiba batean, Gorka? Bueno, a ver, ni Spoteko antolakuntzako kide izateaz gain, Arteman komunikazioko langilenaz, diseinatzaileanaz eta gu kooperatiba gara. Zergatik lan egin kooperatiba bat, nik uste dute aparte kooperatiba bat badala, enpresa demokratikoago bat, esango nauke, erabakiak danon artean hartzen ditugu, aberastasunaren banaketa ere demokratikoagoa dala esango nauke, eta, nik uste dut baloretan eta badauzela desberdintasunak beste kooperatiba ez dan beste enpresa batzuen konparauta. Beraz hor, oinarri batzuk edo puntu batzuk bota dituzu, norbaitek espotea egiteako puntu batzuk kontuan hartu nahi badituzu, jada lerro batzuk edo jarri dituzu. Gorka, espotean galderari erantzun behar zaio ertxiki edo sormen librearekin ere egin diteke galderari bakoitza nahi duen bezala erantzunez? Bakoitzak nahi dauen bezala, nileik. Egisa da, bukaeran espotean baloratzen dena dela, ideia bera, gero teknikoki nolan dauen espota eginda ez, eta gero zelan mesua bera nolan lortudan eraraztia helburuarekin bat inez, ez? Orduan, kasu honetan, edizio honetan nahi duguna da kooperatibak balorian jartzia, eta kooperatibak balorian jartzeko bakoitzak hartuko da, hartzen dauen bidea eta hartzen dauen norabidea espota iteko ordua. Gorka, gauza bat aipatuko dizugu. Esan dugu maiatzera arte dagoela epea, beraz aurrerago bilatuko dugu tarte bat zurekin hitz egiteko, ze ez dugu ondo entzuten, hor ondoan alboan dituzun lana dela eta beraz. Aurrerago jarraituko dugu, beste hitzordu bat jarriko dugu, ze gainera aritu gara aurreko urteetako bideoak ikusten eta asko gustatu zaizkigu. Beraz nolabait ere amu bat bota dugu, lehendabiziko amutxo bat bota dugu, eta sentitzen du Gorka, baina hori da. Baldintzetan elkarrezketa egitea baino akaso behi izango da, jaket denborare badagoenez, aurrera gorako utzi eta gaiari behartzaion moduan heldu. Bale, lasai, eskerrik asko. Agur. Laren argia nire bihotzan dardaraz uretatik atera berri den me bat bezala. Gara urtekaria 2021. Urte ziurgabe bateko grafikoak, kronikak, datuak eta irudiak. Euskaraz eta gazteleraz. 216 orrialde oparo irudiztatuta. Asteburu honetan, kioskoetan, Gara urtekaria 2021. Zer iruditzen zaizue berriro inauteri girora itzultzen gara? Osondo, bai. Osondo iruditzen zaizue? Bai. Bikain. Bale, gauza bat. Esan digute, sareetan, ze guk jarri dugu, gaurko plana zein genuen, eta galdetu digute, ea kalean berri emaierik izango genuen. Gauza bat aitortu behar dizuegu. Guk kalean gaude. Gure laborategia kalean dago. Bi aldeetara ateak dauzkagu. Beraz, ikusi dezakezue, Oianaren atzean kristala eta kalea, eta Julenen atzean kristala eta kalea, eta momentu honetan ume batzuk. Beraz, gu kalean gaude. Honek esan nahi du, ez dugula berri emaierik bidali behar kalera, ze kalea etortzen da gure gana. Hala ere, ze komentatu duzu dagoeneko Inigo festan dabilera, ez abiltzate oker, egia da, Inigo festan dabil, eta bere festa giro hau aprobetxatu du jendari galdetzeko zer den ostegun gizen. Zaipatu dugu gaur ostegun gizena da, Tolosan egun handia da, baina
Zer da ostegun gizena Tolosarrentzat? Ba, entzun. Indeskriptible. Jendia, ilusioa, gozamena, errespetoa, aurrea bota berra dola. Txispun eta gorak ostegun gizon. Kristongo pila genezkan, eta ikusi dugu, pues, ez genuen espero hainbeste jende, eta ikusi dugu kriston jende pila zeola, eta ni harrituta dut naiz. Una lagunekin pasa, barraketa, eta guain pixka teoria ziut, baina espero dugu ezitea, baina bueno, alare igual guztiko da, eta igual dugu. Jode, banetako ostegun gizena da, festa, parranda, eske postasuna, eske dena. Hoxe da. Ostegun gizena zer da honetzako, poza. Poza hundi bat. Lagun artean hasi, 11:00arekin, gero bazkaldu, poteoa, dantza egin, kantatu, akordeia jo, subidon, hori da, guretzako. Ostegun gizenanetzakoa, nire urte ditzea bezalakoa. Urtero ospatu behar da, bai ala bai, eta lasartetik etortzen naiz, urtero, eta lagun batzukin gelditzen naiz, hemen 11:00ako aitea, eta gero hortikan bultatxo bat ematen dugu, eta kriston ambientona dago, eta urtero etorri behar da. Bai ala bai. Niretzako ostegun gizena da emozio zarrak, berpiztea eta disfrutatzea. Netzako txikitatik jasuten gozat izan da, baina aurten 15 urte ditutela, izango lehenengo aldia lagunekin benetan ateatzen naizena, non esperotena juergasko, ondo pasatzea, eta gero pixkataitakin egotea etorriko naiz. Nire eta ni esku mano jute daukau parrandan. Gutzako ostegun gizena da netzatako harriantzat inauteritako egun garrantzitsuna. Ospatzen astegeanetik, aste arte gau arte ez gehalako txagueltatzen. Super garrantzitsua da gutzako eta urte bat gabe oteak asko ekarri gu, orduan aurten gogo gehiokin etorri da. Ostegun gizena zentzu, zer da, partidua, jende pila da omen galienta. Txaleko ize, zekipoa hoi, txilaba esan dintzu? Zer da hoi txilaba? Ostegun izena netzako da nola baiteko inauterik hor oso gertu daudela, ja hasi gehala eta azkenekotan gaudela, ja dianako garaia, iristear daola eta momentu oso unkigarria. Inauteritako hasiera, eta oantxe lagun bat esaten emitzen, endu naizela, ez dakit, lerragailu baten erdin bizitu naiz, hor plazan, malko txiki bat atea zait, eta ez dakit, aurrea. Zeona, 15 urte bete dituen gazte horrena, eta ja juerga gogoz dabilen hori. Apai, osea, Ibai artista. Baina bai, zuek diozu moduan,
gure Iñigi hor dabil, festarik festa, eta uste dut zerbait kontatu nahi digula edo, bueno, ez dakit gai izango ote den, galdetuko diogu, ea zemuz doan ostegun gizen berezi hau. Kaixo Iñigi! Arratxaldeon, du egitea ere gai izango utena izen. Ea ba, nuntzaude elkarte gastronomiko batean uste dugu. Bai, hemen lagunez inguratuta, ostegun gizena ospatzen behar bezala, goizetik 11:00 egin dugu, ondoren, bueltaski egin, oain bazkalosteko kafe eta kafestirenekin, eta dagoeneko instrumentuak aterata, eroetxeko lehenengo pieza hori, elkartean bertan eroetxen gara, eta pieza hori jo dugu, eta laizter, hemen jarraituko du, kantu batzuk jo, eta arratsaldean murgiltzen gero aterako gara, eta berriz ere, gau aldera, afaria eta afari osteko txaranga hori bai, kompromiso gehiagokoa, oraintxe ari garen honetan, bakoitzak bere instrumentua edo ezten hartuta ere, moldatzen du albezela, txaranga doinoak aurrera ateratzeko, eta hemen txegara bai, gozatzen nahi ez. 11:00 zer dutan egin duzu, Zen eitxoritxo batek esan dit, ja 10:00 11:00 egiten ari zinatela. 10:30 egin dugu 11:00, baina, bai, gero 12:00 ere txupina zairitxe nahi genuen, justu xamar ibili gara, eta, inauteriak badauka, etengabe planak aldatu behar hori, eta lausotasunez heldu bertzaio planari bestela bat estresatu egiten da, eta nahiko estres izan dugu orain arte ere. Beraz, eskuartean zer daukazu, edalontzi bat edo musika tresna bat? Musika tresna zintzilika daukat, esku batean mikrofonoa, eta bestean edalontzia ez da egiten zuen dezaketzuen, baina metxe dago. Ez, edalontzia ez da entzuten ez. Tira, ez dakit, zerbait... Jo. Oixe. Edo abestu. Mikrofonoa eta instrumentua. Prez dauzkagu denak, así que nahi ez duenean, neskamutileak eman egurra. Vale. Eta gozatu, Perfecto. Aizu, agur diritasuna. Bueno. Hau orea gurea. Oso ondo, Bai, eskerrak eman bar dizkiote, gorka aurrari, berak heldu dit mikrofonoa hemen saxoa joalizateko, eta egia esan eskertzekoa da jendea preste gotia laguntzeko. Iñigo galderatxo bat. Bai, Julen. Perkusioko instrumentua ze bide dituzu, elkartetik kanpora edo? Urruti sentitza altzen dituen. Oso urrutiegi. Pentsa, gorka otamendi da kajarekin, Aitor Larrañaga txapekin edo txindatekin, eta bomboarekin zeinari da, bomborik baldugu da. Jon Ander berari da, Jon Ander Larrañaga bomboarekin, bai. Baina, hemendik diote, beste perkusionista batek dio perkusioa gutxi xamar entzuten zela. Bueno, urrengoa mikroa gehiago urbilduko digu, Julen. Hori da, oso ondo, ados. Bide batez eskuminak igorte egitxearen partez, lehen hori aritu garatutaz gaizki sakata. Ni belarriak horri nituela, eman bueltan. Eskuminak bueltan, Igor. Apa, Julen. Igor. Bueno,
Gu irratsaio Serioa serioa gara, hemen ezki hasiko biurrik Bai, baina gaur oso ongizena izaki, serio ere ezin hartu, ez dakit, zuek ikusi, baina serio ere ez dakit. Ez, arrazoi. Ba, aizu, jarraitu... Gozatzen. Bai, gozatzen. Jarraitu jaten, edaten, musika jotzen, eta egunaz gozatzen. Bihar hemen izango zara? Vale, nik ondo bidean bai, ni eta Agea elkarrekin izango gara bertan. Osondo. Bigarren kafea egiteko, baina gauzat esan barrio Juleni, gero gure konbidatua agurtzen duzuenean, bera galdetu beharko diola kafezalea den ala ez, bestela trampa egingo diazue eta estadistikak zikutara bidaliko dituzue. Egia esan zuzenean galdera aldatzea pentsatzen genuen, ez da gaurkoan, baina bai, Juleni itziko diogu. Bueno, Iñigo, bihar arte ongi etorriak izango zarete Agea eta zu. Keep calm and bigarren kafea. Eta ari gara hemen inauteriak gora eta inauteriak bera, ostegun gizena dala, bihar ostiralme, baina bai, arrazoi duzue. Oso tolos arro gabiltz, beraz, beste herrietako planak ere proposatuko ditugu, lasai. Zer dugu asteburu honetan, Oiana Maritorena gabe? Hoxe, egia da, asteburuko arte eszenikoetako agenda begiratzen hasi naizenean, konturatu naizela inauteriek presentzia dutela eta jaso eskaintza gutxixio dagola. Baina tira, hala ere, badago. Eta gero, txikitxoei zuzendutako ikuskizun asko ere badaude, guk normalean helduei zuzendutakoak aipatzen ditugu, orduan batez ere hoiek esango ditut, baina proposamenak beti bezala egon, badaude. Lehenbizikoarekin hasiko gara ostirala, bihar ostirala otsailaren 25an, fake, begiari trampa edo trampantojo. Basauriko sozial antzokian, egongo da ikusgai atxaldeko 8etan. Joan den astean aipatu genuen estreinaldia izango zela, eta gezurraren inguruan, edota momentu batzuetan beste pertsona bat aurrean dagoena nola jokatzen dugun, ez gara garen bezala agertzen, eta olakoen inguruan familia bat elkartuko da Gabonzar gauian, eta hortxe ikusiko ditugu beraien harremanak. Kopaz kopa, beste ikuskizun, antzok ikuskizuna. Inigo horretan dabil. Bai, hoxe, ez dakit, begira. Ari da epela gentzuten gizara joan. Askori merezi gabez. Bai, bat merezi du pixka, hemen utzi gaitugu. Egia da. Manian. Bueno, eskatu barko diogu trukean ere zehoze. Bai. Kroketan batet. 30 segundutan. Bai. Kopaz kopa, Elorrioko Arriola antzokian atxaldeko 8etan. Eta honetan ere harremanak ikusiko ditugu. Ezkon aurreko agur festa bat izango da abiapuntua eta taberna batean ospatzen arituko dira 2 lagun eta bertan beste 2 emakume ezagutuko dituzte eta hor, zerbait sortuko da. Arriminak, hau estreinaldia izango da, Oñatiko Santa Ana udal antzokian gaueko 10etan izango dena. Joan den astean hemen izan genuen Oier Zuniga, berak geuretik sortuakeko udalbiltzak sortu duen proiektu horretatik atera zen lan hau, eta Arriminak ere bertatik ateratako lana da. Zuberoako Bonbon Beltz antzerki konpainiak sortu du lan hau, eta Mankai Gaztainaga izan da bere zuzendaria. Eta sormen eta aktore lanetan berriz, Jone Gorostegi eta Dominika Rekalt.
Oierre izan genuen, aipatu dugu, eta Eresia bere lana lurrari bekizu ama Zaldibin izango da. Ostirala, baina ordutegia oraindik zehazteke agertzen zen. Eta txikiei zuzendutako lan bat akaso, paiazo ikuskizun bat, detektibeak, Bilboko Saninazio udaltegian atxaldeko 6etan. Eta beste klaun ikuskizun bat, Tomasen abenturak. Ara? Bihar atxaldeko 6etan Bakion, larun batean Amorebietan, eta igandean 5:00 Gazteztenan. Ai, Tomasenak atuko da. Hauek ostiralekoak. Bai. Baina ostiralean, gian norbaitek ez ziurrenik gehienek lana egin beharko dute, guk bezalaxe. Eta... Lan? Aizu. Bueno, eta ospatu ere, ez? Bai, baina lana egin behar dugu. Bai. Larun batean, akaso, egia da, jende gutxiago ibiliko da lanean atxaldeko ordu hauetan. Beraz, beste proposamen batzuk. Hau ere agian familia giroan ikustekoa, Xierki da, hemen izan genuen, joan den denboraldian, bere magia ikuskizuna eskainiko du, Aibarko Albaro Aldunate entzunaretoan atxaldeko 5:00. Zeitz polilla entzunaretoa. Bai, ez da? Sekula non entzun. Nik ez. Bai, bere xeritu zen ere. Eta zepolita den Morgan atzetik entzuten. Bai. Dantza ikuskizun dexente. Bertan bera geratu da, beraz aipatuko dut, agian norbaitek sarrera batzuelako Iruñako baluarten, larun batean Northern Ballet egon behartzen, eta bertan geratu da ikuskizun hau. Baina, badira dantza ikuskizun gehiago eta inguruan gainera. Transitos, Zizur Nagusiko kulturetxean eskainiko dute arratsaldeko 8:00, eta norberaren identitatearen bila egindako lan bada eta 3 atalez osatua dago. Lehenengoan, sentsualitateaz, feminitateaz eta harmoniaz hitz egingo dute. Bigarrenean aldiz, onarpenaz, denok ditugun kontradikzioez eta gure gatazkez. Eta 3. berriz, pasio ilunez. Tragedian umorea erabiliko dute eta goxotasuna bilatuko dute berriz garraztasunean. Orduan nahiko, ikuskizu, irakurrita deintzat, denetarik izan dezaken zerbait, eta hor dantzaz gozatzeko aukera. Baina badaude gehiago. Bizi Euskalduna, Bailando el Silencio, Bilboko Euskalduna jauregian izango da 6:30. Eta ikuskizun hau ere desberdina izango da, zeinu dantza ikuskizuna baita. Wow. Bai? Raquel RRek zuzentzen du, ez dut bere abizen aurkitu, eta denetari dauka pixka bat musika, testua, dantza, eta azken batean emozioak, ez? Eta dena zeinu dantzaren bidez. Beraz, horre proposamen berezia izan daiteke hau. Eta Uztaritzeko kiroleta ezker paretan, 4:00, eta Aiert Beobide eta Olatz Beobide, Anai Arrebak dira zuzendariak, musika Pascal Gainek egin du, koreografia Aiertek berak, eta ekonomia jasangarriaren aldeko alegoria bat omen da. Zer da jasangarria, zer ez da egiten ote duguna, garrantzitsua denez, horren guztiaren inguruan arituko dira, ikuskizun honetan. Eta igandean? Igandean, bai. Igandean, begira, lehendabiziko antzerki ikuskizuna, interesgarri oso, izenburua ere, gustatzen zaigu, bai, Porno versus Afrodita, edo I love Gorka Urbizu! Elgetako Espaloia kafe antzokian 7:00. Hauek ere jarraitzen dute badaramate denbora emanaldi hau eskaintzen. Sex berdinak, Aitziber Garmendia eta Telmo Irureta, Oholtza Gainean, Telmo gainera laster izango dugu gurean, Usurbilgo Oiardo kiroldegian izango da 6:00. Hau akaso txikiei edo familia girora bideratuan nire beldurrik maiteenak. Aranguren Ibarreko kulturetxean izango da 6:00, eta bidaia divertigarri bat egingo dugu haurtzaroan agertzen diren, eta askotan, helduarora ere, hortxe mantentzen diren beldur hoietan zehar. Eta lehendakari gaia, hauek ere jarraitzen dute. Eta aipatu zuen joan den astean, ez da, benetako lehendakari baten kanpaina ematen zuela. Bai.
Ari da, herriz herri, jendearekin izketan. Bai. Herria entzuten hori jaztakigu. Baina, bueno, Arrasateko Amaia Antzokian, 7:30 igandean esan bezala, lehendakari gaia, Iker Galartza eta Zuhaitz Gurutxagarekin. Iesik dituzue astebururako planak, gu ez gara Tolosatik modituko sentitzen dugu, baina hurrengo astean berriro helduko diogu agendari eta joango gara dantza ikuskizunak edo antzerkiak edo bertso saioak ikustera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Girl, I wanna be your owner. Girl, after you came over. Martxel Rodríguez Etxabide. Lesaka, dantzari eta koreografoa. Aurrak garenean denok dantzatzen omen dugu, baina azten goazen enean, arrazoi ezberdinengatik dantzatzeari uzten omen diote zenbaitek. Ez da Martxelen kasua. Txikitatit aritu izan da dantzan, beti dantzatu izan du, eta 6 urterekin euskal dantzekin hasi zen herriko Tantimairu taldean. 8 urterekin, jaz irakaslea Lesakara etorri eta horretan hasi zen. Eta berak gomendatuta, baleta ikastera joan zen Hondarribin zuen eskolara, eta ondoren, baita Donostiara ere. Amala urterekin bere lehen audizioa egiteko aukera izan zuen Parisen, bertako kontserbatorioan, baina ez zuen bere lekua zela sentitu. Horrela, Euskal Herrira itzuli zen eta Euskal Herriko Unibertsitatean fisikako ikasketak hasi zituen. Bilbora joan zen horretarako, eta bertan Matxalen Bilbaok dantza garaikidean murgildu zuen, eta arrezkero horretan dabil, bere bizibide, ogibide, pasio eta beste asko delarik dantza. Matxalen bera izan zen dantzaz konpainian sartzeko probak egitera animatu zuena, eta horrela, 22 urterekin bere lehen lan profesionala lortu zuen konpainia honekin. Ordutik gelditu gabe dabil. Danimarkan ere urtebetez aritu zen, eta bertatik itzuli zen Kukai, Laberonal konpainiarekin sortzen ari zen proiektuan lan egitera. Beste hainbat konpainiarekin ere aritu da lanean, baina 2016 urtea mugarri izan zen. Jon Lopezekin batera, Let Silhouette konpainia sortu zuen, eta bertan ari da ordutik, zuzendari, koreografo eta dantzari. Mugimendu forma ezberdinak sortu eta ikertu nahi dituzte, eurek duten dantza garaikidearen ikuspegia eskainiz. Sorkuntza ezberdinak egin ditu orain arte Lesakan sede duen konpainiak. Creepy Crawly,
errata natural, konkabo konbexo, duela gutxi estreinatu berri duten Liz, eta eskuartean badute besteren bat ere, Los Perros. Sariren bat ere jasoa da Martxel. Kukairen Oskara lanarekin dantzari talde onenarena jaso zuten, eta baita Nafarroako talentu artistikoaren saria 2021 urtean berak jaso ere. Honi guztiari buruz berarekin hitz egiteko parada izango dugu gaurkoan. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Martxel Rodríguez Etxabide. Kaixo, ongi etorri. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora. Nahiko bihurri gabiltz, ostegun gizen delako, Tolosan gaude. Etorri zara, ze muzko giroa topatu duzu, hemen? Pues, jau saian nabaitzen da. Bai. Bai. Ui, ene. Bihar ere nabaituko da usai hori orduan, ezta? Lurrean ja pegatuak gelditzen ziren hankak, eta segun ze kaletan. Aztua genuen zertzen hori, akaso? Guztiz. Post pixka bat ematen du, berriz ere. Bai. Oinetako azikin dut etxera joatea. Bai. Ni aurrekoan hartu nintzen, ez daukadala, arazo guztiz niminoa, ez du garrantziarik, baina hartu nintzen, ez du dela gauez parrandara ateratzeko arroparik. Hau da, nik baditut nire beroki luzeak, nire plumiferoak, nire ketxuazko forrobolarrak, baina juergan ateratzeko, hori, erraz zikintzen ez den beroki bat, galtzeko beldurrik ez duzuna, kalean berotuko zaituena, baina taberna barruan eskegitzeko errexea dena, ja ez daukatze, 2 urte badira, egarik egin gabe, arropa. Bestako arropa. Bai, oixe. Lehen esan du Julenek ez, maite zuela gordetzen ditugun gauzai olakotarako ere ondo torriko litzaizkiguk ez, txamarra ura, ez gustara uste nuen edozein lekutan. Ja, bota dugu akaso. Bestako kartera ere izaten da. Hori ere, Botea eramateko kartera. Bai. Bida, nien naiz izaten botea eramaten duna, beti esaten dut, ni ez. Galdu ingo dut, ez da? Galdu ingo dut, laizter joango naiz etxera, Eta gero azkena hortxe, baina... Eta ez daukat. Baina, bueno, gure gonbidatuak ondo, badirudi ondo zagotzen ditula, festarako arropak, festarako diru zorrak, beraz, lehenengo galdera uste dut erantzun duela da, baina bazpare egin egingo diot. Inauteri zalea zea? Hombre. Beraz, bai. Erantzun argia, bai. Lesakar batentzat gainera inauteriak eta San Ferminak ere noski. Lesakar haunitzentzat inauteria urteko besta politena da ere. Hemen bezala. Eta bai, noski inauteria beti txikitatik. Pila bat bizitzen duten besta da. Hori da gaurko gure galdera, baino ohikoena beste bat izaten da. Gure ostegunetako gonbidatu guztiei egiten diegu, beraz gaur ere egin behar dugu, eta galdera honakoa da, ez lasai, presio hori gabe. Kafea gustuko duzu? Bai. Ara, beste bat? Bai. Bat bakarrik, egunean. Egunean behin? Sentitzen dut, egunean behin, eta igual programaren izen buruaren kontra. Ino bakarra bat, goizean, utxa, azukrerik gabe, edo behiarena ez den esneren batekin, baina bat, alba da. Bueno, lasai, programaren izen buruaren kontra egin dozu, baina oianaketanik ez dugu kaferik hartzen. Ja, beraz... Boladaka, nozbenka usten dut, gorputzen abaitzen da, abusatzen bada, kuida. Julen zuzeamen... Kafezalea. Benetan kafezalea? Bueno, kafezalea, kafe hartzen dut, baina nik ere egunean normalean bat, noiz behinka kaso bi, baina gutxitan, eta utxa azukreri gabe. Hartzen dudanean utxa azukreri gabe. Bueno, argitu ditugu galdera garrantzitsu hauek, alde batera utziko ditugu, eta orain bai... Oan ja lasaitzen lan nahi zortu. Bai, oixe, jazta. Lasai. Eta justo arkakuxok esan du, arkakuxo iruñakoa da, ez da? Barainaingoa. Barainaingoa, arkatu arkakuxo. Bai, eta, bueno, baino... Oiana. Nien naiz egunero tortzen tan. Ja. Gora Nafarroa esan du. Gora Nafarroa. Eta, bueno, bai, oso onkigo juri esan du. Bida ze ondo. Bida, bez, ja ikasita daukat. Gora Nafarroko inauteria orokorrean ere, gure personaiekin, eta... Bai. Gora inauteria.
Bueno, orduan hasiko gara beste galderekin. Aipatu du duela gutxi estrenatu duzuela Lis, hori da zuen azken lana, beste baten bat ere eskuartean dugu, gero komentatuko diguzu. Konta iguzu pixka bat, zer den Lis? Nik irakurri dut, lan honekin, edo lan hau arte esperientzia bat izatea nahi duzuela, dantza ikuskizun bat izatea zaratago. Zer da orduan Lis? Bai, ze hitz potoloak, biltzen jugu. Bai. Sinopsietan eta hola. Ez, egia da, Lis jaio zen, Guggenheimen Olaf Urreliasonen instalazioak ikustera joan ginenean. Gaina, hemen aipatu genituen, ez da? Bai, aritu ginen. Izan zen, haietu ginen ara, terran genuen, esperientzia hau bizitzen duzunean, suertatzen den sensazio hori nahi genuen jendeak bizitzea gure emanaldia ikustera joaten zirenean. Ez da, respetu guziz, ez da kuadro batzuk ikustea joatea bezala, da zerbait bizitzen duzuna. Kolorearekin ere, sala hori, koloreak xurgatzen zituen sala horretan, ez dago bertze deuz, bakarrik argi bat dago, eta ia horretan nabaitzen dire sensazio batzuk, emozio batzuk, eta bar. Orduan nola eraman ideia hori eszenara. Argi genuen, argiak izan entzula protagonismo handia, gure ibilbidean ere momentu klabea zen, gure argi diseinatzailerekin dugun harreman estuagatik, momentuan erran genuen egin barra dugu lan bat, bertan protagonista edo argia izatea eta dramaturgia ere argiak eramanen duena. Orduan Andoni Mendizabalekin elkarlanean egin genuen, eta baita zerbait azpimarratzeagatik guretzat lehenbiziko lana zen Jon eta ni konpainiako bi zuzendariak kanpotik bizituko genuen prozesua izan entzela. Orduan, hiru dantzari daude eszenatokian, gu kanpoan, prozesua polita izan zen, baina azken bukaerako astetan nahiko aldrebesako bida dela eta horrek ematen dezetzen eragiten du lanetan, azkenean, badakigu azken asteak produkzioetan nola izaten diren, eta justo COVID haietu zen, eta, pixkot dena hankaz gotxi. Bino konten, estrenatu genuen, egin genitun pare bat emanaldi, aurten ere baditugu bertze batzuk, hemendik gutxira Oporton eginen dugu bat, gure mugetatik kanpo ere egiteko aukera badugu, eta ongi agitz konten. Nik gogoratzen dut, joan den urtean deferian, zuen konkabo konbexo lana ikusi nuela, eta gogoratzen naiz izugarri gustatu zitzaidala, gero mezu bat bidali nizun, eta argiztapenarekin ere txundituta geratu nintzen, eta ondoren izan genuen Andoni hemen gurean, bere lana pixka bat azaltzeko, eta azken aldian ere argiaren kontuari, garrantzia zakitatera da hemen, ez? Argiaren presentziaren garrantzi hori, aipatu duzu zuen lan honetan, ez? Nahi zenutela izate ardatz. Aurreko lanetan gai ezberdinak ere jorratu dituzue, creepy crawling maskulinitate toksikoa adibidez, joan den asteanik beste dantza ikuskizun bat ikusi nuen gai hau ere pixka lantzen zuena, konkabo konbexon eskultura ere, gorputza, irudia, nondik abiatzen zarete? Kasu honetan argia, baino nola izaten da, ideia etortzen da, honi buruz hitz egin nahi dut, eta hortik garatu edo nola egiten duzuelan prozesu hori? Nik uste piezaren arabera dela. Azkenen persona bakotxa mundu bat gara, gure kasuan bi gara, bi mundu, jatorri agitz desberdinekoak, mino komunean pila bat gauza ditugunak, eta gero aldi berean pentsatzen duzu, eta sorkuntzan historikoki gaiak azkenean ez dire hain desberdinak, beti igualariari digu bueltak ematen, bizitza azkenean hori da ere. Orduan, gu proposatzen duguna da, gure denboratik, gure belaunalditik, eta ditugun euskarriekin, mino aldi berean gure disiplinan oinarrituz, dela gorputza, mugimendua eta dantza, bizitzaren fase bakotxean suertatzen zaizkigun behar eta nahietatik sortzen dugu. Orduan, ez dugu nahi etiketetan sartu, gu museoak, gorputza eta eskultura, nire kasuan fisikak badu pisu bat, noski, nik hori ikasi nun eta nire parte ere bada. Azkenean, inauteritako arropak bezala ez, kolore pila bat eta patchwork moduko hori da azkenean sortzaile bakoitzari berezi egiten diona. Aipatu dugu Lis,
Aipatu dugu, oraindik badituzuela emanaldi batzuk, oporton ere izango zaretela, baina uste dut eskuartean, apirilean estrenatuko den Los Perros ere badagoela, okerrezpanago Laberonalekin elkarlanean, edo, kontatuko diguzu pixka bat, gainera zuek Laberonalekin ere aurretik egin duzue zerbait, kontaiguzu pixka bat zer izango den ikuskizun berri hori ere. Bueno, hau da eskuartean dugun azken lana, apirilaren 17an estrenatuko da, Aste Santu erdiean, bai. Domingo de Gloria, erraien bezala, imaginatu, hola azten badar proiektua. Bidea egina. Bai. Hor jaiotzen den... Zeona. Ez, broma interno bat zen hori. Ez, proiektu polita agitz berezia da guretzat, asteko ez delako guretik jaio. Laberonaleko zuzendaria den Marcos Morau koreografo eta estena zuzendari ezagunaren eskutik eta bere burutik jaio zen ideia. Eta, ez dakit, gure arteko erlazioan oinarritzen da egin batean, baina baita gure belaunaldiaren manifestu antzeko bat da, krisietan ezitu garen eta azitu garen jendearen konektatuko duen lan bat, aldi berean atemporala eta estetikoki zaindua den zerbait, Laberonalen lanak ezagunak dituenarentzat badakigu ze estetika izanen duen, agitz landua, dantzatzeko modua ere agitz finkatua da edo ezaguna da. Orduan, guretzat prozesua plazer bat izaten ari da, zaila ere, bertze eskala bateko lanak direlako, aspektu guzitan, produkzio aldetik, sorkuntza aldetik, kolaboratzaileen aldetik, bino, egia erran superpozik gaude, eta zakit... apirilaren 17, non esan duzu estrenaldian non izango denez? Lesakan. Lesakan, berda. Etxean. Ze ondo. Gero baditugu emanaldi desente dagoeneko, hoietako bat berezia ere Lesakakoaz aparte, Gaiarre Antzokian eginen duguna apirilaren 29an, dela dantzaren nazioarteko eguna. Bai, zederra. Orduan, dantzaren nazioarteko egunean, Nafarroako eszenatoki mitikoenetako batean emanaldia egitea, guretzat berezia da. Eta hori imaginatu, nola gaude. Eta lehengoan beste dantzari bat izan zen, Amaia Elizaran, eta aipatzen zigun estrenatu aurretik, dagoeneko bazituela data batzuk itxiak, baina ez dela ohikoa izaten, zukera aipatu duzu dagoeneko badituzuela itxiak. Ez da ohikoena hori? Ez, dantza munduan zoritxarrez ez, bai ikusten dugu gure antzerkiko lagunek, badutela batzuetan ez beti, baina batzuetan badutela suerte hori, produkzioa hasten denerako bira bat ja itxia izatea, guretzat hori izanen zen amets bat. Dantza munduan oraindik ez dugu kota hori edo maila hori lortu, nik uste bidean gaudela, pixkanaka, Amaiak adibidez orain baditu emanaldi pila bat, eta poztekoa da, gu ere hor gabiltza, eta jende desente, beraz, aipatu duzu agendan ere dantza badago. Bai, eta gu saiatzen gara beti. Eta agitz eskertuak sektore guztia egin. Aipatu dugu Laberonal, aipatu duzu Marcos Morau, eta esan duzu berak Laberonalek baduela bere estilo propio bat, ez? Bere dantzatzeko modua edo. Nik esango nuke zuek ere, Let Siluetek ere, baduela. Bai, ez da bat ere erresa. Azkenean, dena asmatua dago, aldi berean hori erratea ere ohikoa bihurtu daia. Baina, dena asmatua dago edo mugimendu dantzaldetik, ez? Mugitzeko modu guztiak probatu direla errateak, uzten du, deus erratea bezala da azkenean, ez? Orduan, norberak, proiektu bakoitzak edo konpainia bakoitzak ditu erabakitzeke nola ze mugimendu proposatuko duen. Gu gure lanetan saiatzen gara mugimendu mota bat sortzen, erramienta berezi batzuekin edo ezagunak diren erramienta batzuen kombinazio batetik sortuak, eta Laberonalen kasuan badute teknika propio bat, eurek, Europa mailan ezagunak direnez, ja izen bat ere jarri diote teknika horreri, eta lenguai horren tailerrak ere egiten dire, transmititzeko, eta
Bai, azkenean da, lantresna desberdinen kombinazio bat, ez? Eta orduan, bueno, dantza klasikotik etorri garenak dantza garaikidera, badugu, bueno, bereizten gaituen zerbait, eta hori aldeko, kontrara izan beharren horreri buelta eman eta aldeko izatea. Zegia da, txikitatik dantza garaikidean formatu den jendeak, gehienetan, badula kriston kontrola, bere pisua, bere lurrarekin duen konexioakin, eta bar, aldiz, dantza klasikoa unitz egin dugunak, badugu bertze postura bat, bertze forma batzuk egiteko ohitura, edo bertze inertzia batzuk gorputzean, saiatzen garenak, gehienetan aldeko izaten, baina baita desikasten eta desitxuratzen eta deformatzen. Orduan, bueno, hortan. Eta hori guztian nola egiten da? Bueno. Haunitz probatuz, haunitz mugituz, baina baita haunitz pentsatuz. Dantzak baduz zerbait batzutan ere dela mentalak kendu eta gorputza libre usteko behar hori, baina baita badu mentaletik haunitz. Eta guri gustatzen zaigu hotzean mantendu, ze agian errexena da, musika inspiratzen dizun musika bat jarri, eta azkenean, besta batean bezala dantzatzea, eta hori baliagarria da, motibagarria da ere, konektatzen dizu zure buruarekin eta zure mugitzeko pasioarekin. Aldi berean, musikarik gabe, goizeko 10etan improvisazio bat planteatzea, arau konkretu batzukin eta hoietatik saiatu, ez ateratzen saiatzeak, badu ere erronka puntu bat eta gustatzen zaigu hortan galtzea eta improvisazio horiek grabatuz mugimendu propio hori izaten aldenera ailegatzea. Beira, nik nire esperientzia kontatuko dut, ni ez naiz dantzaria, jakina nik... Zu dantzaria zea hoian? Bueno, gustatzen zait, baita... Dantzaria gara uste duguna egia da. Eta nik Martxelekin justo konfinatu aurretik, eta izugarrizko pena mantzean, ikastaro bat egiten ari nintzen berarekin. Eta askotan niri gertatu izan zait, improvisatu, ez? Bale, improvisatzen, txikitan gorrotu nuen improvisatzea, onartzen dut. Baina, bai. Hombre? Bai, nik bera esaten, improvisatzea gorrotu dugu, erraten digutenean, improvisatu. Ja, bai. Txikitan dantzatzen genunean, zen hori improvisazio hutsa zen. Bai, hori egia da. Baina esaten dizutenean ja, jokatu da klasean mesedez, ez? Edo zer gauza egiten aldo, ez diazu markatu behar ze pauso egin. Bai. Koreografia, mesedez. Zazpi, zortzi. Eta orduan, hori ez zitzan gustatzen, eta gero, ikasi dut, edo, gustorago sentitzen naiz, baina baduzu askotan, edo nik banuen sentsazioa, beti mugimendu berera jotzen duzula, ez? Bakoitzak gurea dugu, eta niko goratzen du... Nerea la Macarena izaten da. Begira? Adibidez. Eta Martxelekin, ikastaro horretan, nik egia da Labanen kuboa adibidez ez nuela asko ezagutzen, baino bai uste dut aurkitu nituela mugimendu batzuk, inoiz erabilien ditu, edo inoiz atera zitzaizkidanak. Eta gero, berak esan duena, mentalera joate hori batzutan, egiten genituen koreografiak idatzi, grafiko batzuetan. Grafiko batzuetan, eta ni gero konfinamentuan grafiko horiek erabili nituen, etxean engora, esaten nuen, gaineratzen bikoteka eta besteak idazten zuen bere esaldi modukoa, eta gero guk ulertzen genuen horrekin egiten genuen gure mugimendua. Eta niko goratzen du konfinamenduan papertxori nuela, eta hortan aitzen nintzela, eta bai eman zizkidan tresna batzu bera esaten ari zen tresnak eta nire mugimendu ezberdin bat bezala atera zutenak. Eta ikerketa hori oso interesgarria iruditu zitzaidan. Bai, azkenean, ze ongi ibili duzula, Bai, eta hor daukat uste dut, bai. Azkenean, beti bilatzen ari gara limite horretatik ateitzea, ez? Eta nola egin zerbait berria, eta nola sortu egin ez den zerbait. Orduan, muga horietatik ateitzeko edo, planteatzen dugu eskema hori, eta...
badu pixko frikismo puntu bat, onartu barra da. Bueno, ni konpartitu nahi nun, ez dakit, bai, eta bai, beraio oso polita da, ni guaintxe ikasi dut, dantza idatzi egin daitekela. Jo, topatzen badut, ekarriko dut egun batean. Niri agian, hobeto mango zaite egitea baino idaztea, dantza. Bueno, pues, egia da, dantzak badula, efimeroa izatearen fama hori, eta hain batean egia da, ze dantza momentuan pasatzen da, eta ikusten dena da, eta momentuan jaio eta hiltzen da, dantza dokumentatzen da, dantza kontatzen da, dantza idazten da, eta hori ere importantea da, hezkuntza aldetik eta jakitea. Niri atentzio ditu diren beste izan da, esan duzuna ez, zerbait berria sortzeko, eta hori gauza askotan gertatzen da ez, baina lehen eginda dauden gauzen konbinak eta horretan asmatzean dagoela gakoa, ezta? Hori, azkenean lehen egindakotik zerbait berria sortzeko lehen egindako hartu behar da oinarri bezala. Dudarik gabe, eta guk, erreferente argiak ditugu, milaka erreferente, erreferente izaten alda, nire ama jota dantzatzen herrian dela zerbaitu egunkitzen diana txikitatik, eta izaten alda, Europan zehar, agitze ezagunak izan diren koreografoak eta eszena zuzendariak eta bar, orduan, denen eragin hori dugu hemen gainean gure sorkuntza planteatzen diren momentuan. Zuek erreferente garbirik ere baduzue, uste dut ikusi dudala disiplina ezberdinak aipatu dituzu, ez? Gustatzen zaizuela disiplina ezberdinak uztartzea, eta horren barruan, uste dut argi diseinatzaile bat gustuko edo erreferentea ez dakit ote den, nola da? James Turrell izan daiteke, gero dantza munduan Pina Bausch ere baduzue, Dimitri... Ez que izen hori dire izen superpotoloak, orduan, klaro, erreferentea, bueno, pues, bai, dire azkenean historia egin duen jendea da, eta dudarik gabe, bueno, referentea handiak dire, dantza eta antzerkiaren muga hori ere bilatu dutenak, antzerki fisikoa eta bar landu dutenak, guretzat Marcos Morau noski erreferente, eske lagun eta agitz hurbila den pertsona bat izateaz gain, erreferente handia da, egiteko moduagatik, ez bere lanak pila gustatzen zaizkigu, saiatzen gara egin batean ere bere lanak eta gureak desberdinak izatea, ez? Bino, ez dakit, bere lan egiteko modua unitz gustatzen zaigu eta eszenan dauden aldagaien arteko kombinazioa eta bakoitza lantzeko modua nolakoa duen inspirazio bat da beti. Ze intensoa dena eta jendea gero txilabekin hemen goratzea eta aurrea. Eta hori nahiko ordu lasaia dela. Nik uste dut segituan ordu laurden barru hasiko dela jende gehiago, ze gainera zu aipatu baino hemen tren geltokia nahiko gertu daukagu, eta batzuetan nabaritzen da trena iristen denean bapatean jende andana, tapa dena batera. Eta bai. Hori da, inauteri. Gauza asko aipatzen ari gara, zure hasiera ere ikusi dugu pixka bat, baleta, euskal dantza, Matxalen Bilbao, gero dantzaz, baina 2016an konpainia sortu zenuten. Bueno, 2016-2017 urte horietan uste dut, ezta? Zergatik edo nola animatu zineten? Bai, momentua da eta konpainia bat sortuko dugu. Bueno, kuriosoa da, ez da erresa jakitea egun hori zein den jakitea, ez? Azkenean, Jon eta ni ezagutu ginen eta ikusi genuen konpartitzen genitula pila da gauza, maila pertsonalean ere, noski. Eta hasi ginen, ikasitako guziarekin edo galderak egiten, gut zer egiten halko genuen, zeri buruz solastuko genuke gure lanetan, ze forma emanen genien gauzei, ze estetikarekin eta bar, eta tonto-tontoan hasi ginen probatzen, eta hola izan zen, orduan, bapatean deitzen dizute toki batetik, laborategi txiki bat egiteko, oraindik ez zara deus kakotxen artean, ez dakizu
nola kobratu, ez dakizu deus. Naiz eta bertze konpainiekin interprete lanetan segitu eta dantzari freelance, kako txartan ere, ze bueno, hitz hori ere agitzibila daia. Bueno, eta orduan hasten zara probatzen, eta orduan dena dire probak, eta azkenean egia da 2019an urtarrian hartu genula erabakia, bueno, Lesakan egoitza jarriko dugu, eta izanen dugu, bueno, pues, gauza tekniko eta gestioko gauzei denak zif bat izanen dugu, eta bar, orduan, guretzat momentu klabe izan zen 2016 elkarrezagutu genulako, eta horra zirelako ideiak, eta lehenbizikoak izan diren pieza horiek, ez, aipatu dituzunak, eta 2019 izan zen mugarri ere, bueno, Nafarroara bizitzera bueltatu ginelako, Bartzelonan bizi ginen orduan, eta bertatik hasi ginelako gure lanak garatzen. Nafarroko gobernuaren babesarekin, eta bar, orduan. Eta nola sentitzen duzue hori, nola bizi duzue Lesakan egoitza izatea, bertan lan egitea etxean? Ongi plazerra egia erran. Goizetan antzokira joten gara lanera, txandalean, eta kuriosoa da, gaur egun proiektu artistiko gehienetan eta deialdietan eta bar, solasten dela mediazioari buruz, ez, adibidez, eta publiko berriak sortzea, eta proiektu bat egiten duzunean aurkeztu beharra duzu, ze mediazio jarduera eginen duzun publikoarekin, proiektu hori jende gehiora iristeko, eta beti, edo ailegatzeko, eta beti erraten dugu guretzat, gure mediazio ariketa oberena dela herrian txandalarekin itxetikan antzokira joatea. Oza, egia da, hasi ginenetik ikusi dugu jendeak hartu dela ohitura hori eta erraten digute, jo, gaur zenbat ordu pasatu zuen antzokian, eta jo, egia da zenbat kostatzen den olako emanaldi bat sortzea, ez? Eta ikusten dute dantzariak aietzen direla, bertzegun batin bilera bat dugula dramaturgia edo testuak egiten dituenarekin, dela Lesakako sortzaile bat ere, Gaizka Sarasola, orduan. Bai, kuriosoa da, herri txiki batean, dantza garaikideko konpainia bat egotea, aldi berean guretzat zen aukera bakarra planteatu nahi ditugun moduko proiektuak garatzeko. Eta esan duzu antzokira lanera, ez? Askotan entzaiatzeko lekuekin arazoak egon daitezke, eta zuek antzokian bertan entzaiatzeko aukera duzue. Hori ere plazerra izango da, eta aukera ere gauzak beste modu batera lantzeko, ezta? Bai, dudarik gabe, espazio eszenikoan egoteak ja gorputza eta burua kokatzen du momentu batean, eta bai, guretzat kriston aukera da, Lesakako udalaren babesa ere izatea zentzu horretan, espazioa uzten digu, gainontzeko kultur taldeekin elkarbanatzen dugu, eta badaude hor ere erlazio politak, dantza taldeakin, antzerki taldearekin, musika bandarekin, eta bar, orduan, bai. Arriondoa ere muazari gara, Arriondoa antzokiaz. Bai, hori da. Bai. Entzulek akaso ezagutuko dute, ni tokatu zait bertan egotea, eta leku benetan ederra da, dotorea da. Gero zuenaz beharretarako azpigituratetik ez dakit behar bezala ornituta pentsatzen dute gongo dela, zenaiko leku berria da, baina ikusle bezala joateko ere toki ederra da. Beti dago zerro betu olako espazioetan, bai, agitzongi dago, eta udaletik ere idekiak daude, ideia berrietara, orduan, guretzat, adi placer bat da. Horra astroak, nolapai lerrokatu ziren, eta... Agian zuen, azaltzeko moduriko bena zuen ikuskizunak egitea da, ezta? Zuek, nola, ze erabilera hon ematen diozuena erakusteko moduriko onena, islatzeko onena, zuen ekitaldiek edo ikuskizun horiek egin alizatea, eta jendeari erakuste izango da. Claro, eta guretzat ere, gustatzen zaigu bertan egitea aldeen enean dena. Orduan, claro, Lesakan badaude kriston aukerak, Lisen adibidez, eraiki genuen foko bat, ez da spoilerra eta deus, argi efektu bat egiteko, beharra genuen burnizko gauza bat lantzea, eta orduan bertako batek egin zigun, arropakin zerbait pasatzen bada, badugu etxe ondoan mertzeria bat, orduan azkenean, sorkuntza prozesuan ere aprobetxatzen da herrian dauden baliabide guziak. Komunitate polita. Bai, sortzen da. Eta gero saiatzen gara, bai estreinaldiak edo behintzat emanaldi bat bertan egitea noski. Eta polita. Hemen arkak usok dio, intentsitate high level, eta handik segundu batzutara idatzi du, party,
Bai, Arkakuso, gu ere zure polaritate bi polaritate horietan gabiltz. Intentsitate high level eta party. Sin azúcar ni nada de eso. Nunca he podido entender. Gu hemen ari gara galderak botatzen, baino norbaitek utzi du hemen galdera bat zuretzat. Eta kontatu behar dizugu, zu urrengo asteko gonbidatuari ere bota beharko diozula galdera bat, baino lasai, hori ez da orain izango. Vale. Aste hontan, astia edukiko duzu, pentsatzeko galdera, Oianak gogoratuko dizu WhatsApp-ez edo, ez dakit Oianak ze teknikak erabiltzen dituen, baina beti lortzen ditu galderak, beraz, ederto. Eta aurreko asteko gonbidatuak, hemen utzi zuen, ea zer dioen. Kaixo, Martxel, zer moduz? Bueno, beti zeharka gabiltza gure harreman digital honetan, ia noiz parez pare elkartzeko aukera dugun. Ona nire galdera. Dantzaren sormenerako zer nahiago? Hiri eremua edo landa eremua? Bueno, besarkada estu bat eta laster arte. Agur! Bueno, zer nahiago? Oier da? Bai, Oier. Barkatu. Beraren aparra. Bai, eske, bueno, Oierrekin, pues, fizikoki ez dugu koinziditzen, bino, seguraski, eta igual hau bai da spoilerra, bino, Los Perros zakurren piezan bere ahotsa agian adituko da hortik barna, orduan. Ui, zenba gustatzen zizkigun primiziak. Eta hola lotzen direnean hemen egondakoak eta, ze arro sentitzen garen. Tolosarro esan duzu, ni bigarren kafe arro, edo. Bueno, ez dakit, lehen repasatu duzunean agenda erraten jo, hemendik pasatu dire denak, orduan, hemendik pasa diren guztiak gero hainbertze bolo badituzte, pues ze ongi. Bueno, nik uste erantzuna argi sortzeko, landa eremua guretzat behintzat asko zobe. Eske, sentitzen dut hola high level balimada, baina ez dakizu ez plazerra den, goizean ernatu antzokira joan, gero lantalde guztiak bazkaltzen dugu elkarrekin, arratsaldeare lesakan pasatzen dugu plazer bat da, orduan, hiri eremuan guri gustatzen zaigu emanaldiak. Osea, bolotara joatea, joan barra den tokira, herritara, hiritara eta mundura. Bino, sortzeko herriak badu zerbait berezia, bai. Periferiatik ere sortzen delako, eta azkenean burua ere buruak fokalizatzen du sorkuntzara, eta distrakzio gutxigo dago agian, orduan, krisiak ere handiak izaten dire, sorkuntzan badakizue, eta krisi horiek ere gestionatzeko modu erosoagoa da agian herria. Pero sé que hoy me despido de ti. Voy a hacerte cruz y raya. Me siento triste. Zure ibilbidearen hasieran, lan mundu profesionalean behintzat, dantzari gisa aritu zinen batez ere, baina konpainia duzunetik koreografo, zuzendari, konpainia eraman ere egin behar da, dantzari ere aritzen zara. Nola daramazu hau guztia, azkenean beste puntu bada, ez? Beste... Horra zizen kafea. Bai, kuriosa da, guain adibidez, tokatzen zaigunean emanaldi bat izatea dantzari rolean bakarrik, kakotxartean, dela bapatean, bakarrik dantzatzea da, adibidez, duela biegun kukaiekin erroman izan dugu emanaldi bat. Egia da. Eta, klaro, zen bidaiatu, antzukire iritsi, dantzatu, eta buelta. Eta erraten ez dugu ez montajean lagundu behar, ez programatzailerekin solastu behar, ez kontratua sinatu behar, gauza horiek denak, imaginatu ze buruko mina diren. Nino aldi berean, zurea den zerbait denean, betetzen dizu. Orduan, gure kasuan, hor gaude, betetzen digun zerbait egiten, betetzen digun horrek nekatzen gaitu ere, mino, hori kontrolatzea ere beharrezkoa da nik uste, azkenin autoexigentzia altua da, eta zure pasioan lan egiten duzunean ematen du batzutan ez dagoela mugarik, eta hori kontrolatzen saiatu behar da ere, hori da guretzat trampa hundiena ere, ze aldi berean,
deskonektatzeko zein jendugu, pelikula bat ikusi, ja, ze peligro. Ze, claro. Es que, ze pelikula, pues bueno. Eta gero hori horrek irekitzen du igual, bertze meloi bat, eta bertze ideia batzuk, eta orduan, azkenean ez diogu lan egiteari inoiz uzten. Eta hori gorputzak ere nabaritzen du. Eta adibidez, koreografo bezala zabiltzatenean, edo zuzendari gisa, dantzatzen ez duzuenean, joaten zarete, emanaldietara, zuen, eta lasai egoten zarete? Ez. Horrere kafea. Dantzatzen baino, tensio gehiagorekin, ez da? Hortila. Bai, azkenean, guri, tokatzen zaigu, dantzariak ez garenean, tokatzen zaizkigu bertze 1000 lan egitea, eta, klaro, kanpotik dena desberdin ikusten da, eta, lagundu behar da montajean, lagundu behar da soinuarekin, argiarekin, arropa plantxatzen, guk egiten dugu dena. Denetarik, Dena. Nio gustatzen zaigulako ere, sarau guzio. Bai, ez da? Salserua. Bai, salserua izan behar da, azkenean arte eszenikoetara dedikatzeko. Gu dugu horeka hori, fisika eta burua eta hotza eta hori, minio baita salseoa, ez? Eta bai, sufritzen da, minio, gero emanaldia bukatzen da, eta zu emozionatzen zarenean, eta ikusten duzunean jendea ere unkitu dela, zuk sortu duzun zerbaitekin, zu estenatuki gainean egon gabe, hori da gure lanetan bizitzen ari garen gauza berria, emozio berria, ze orain arte, estenatuki gainean zaude eta gustatzen da gehiago edo gutxiago, eta zu unkitzen zara edo ez, orain bizitzen dugu ikusle bezala, egile bezala ere. Eta, bertze gauza bat da. Egon da emanaldiren bat nik baten adibideren batena, baina hola, publiko edo ikusleren batekola benetan zerbait esan dizuna, hau iritsi zait edo holako zerbait konta dezakezuna edo? Bai, asko. Zorionez, desentetan. Bai, pasazitzaigun behin kuriosoa eta igual errepikatu izan dut nozbein kamino lesakan konkabo konbexo egin genuenean. Lan horrek badu eskulturatik, badu Oteizaren unibertsotik eta bar, eta bukatu zenean, etorri zen lesakako emakume heldu bat, 80 piko urtekoa edo, eta errantzigun. Pila bat gustatu zait zuen besoek nola dialogatzen zuten edo errantzigun, nola ze komunikazio zuten zuen besoek elkarren artean. Ze ederra. Claro, ni momentu horretan erran, utzi mediazioak, dantza esplikatzea, dantza garaikidez da ulertzen ez arkatu, eski hori ez da asuntua. Eta izan zen agitzunkigarria. Etorri zait irudia, oian azuk erakutsi zen egun, emakume dantzari baten bideoa, 83 urte izango zituen, Alzheimerra zuen, eta jarri zioten bideoa... Bai, zizne... Beltxargaren aintzirarena, eta nola hasten zen eskuak mugitzen, ze ederra, eta zenbat kontatzen zuen beso horiek. Claro, dantza duen potentziala guretzat, edo gorputza duena hori da, eske gorputz batean dagoen informazioa pasada bat da, modu individualean eta kolektiboan ere. Eta gorputzean dugun zama historikoa ere, jaiogaren tokean jaiogarelako eta jaiogaren denboran jaiogarelako adierazgarria da. Orduan, hori izatea sortzeko abia puntua, naiz eta gero testua egon edo ez, naiz eta gero kontzeptu konkretu bat landu edo ez, gorputzak badu agitz potentea den zerbait, dramaturgia propio bat ere markatzen du, eta hori da nik uste dut dantzak duen puntu fuertea bere alde. Zer derra, nina hemen hipnotizatuta, ze streaming bidez jarraitzen ari direnek ikusiko zuten honezkero ari garela Durangoko azoka uste dut dela, hori iruditzen zait behintzat, eta dantza zinez ederra eta nago mugimenduekin hipnotizatuta. Durangoko azokaren irekiera. Bai, ekitaldia. Eta lehen esan du ez, emakume horrek esan ziola besoena, eta nik uste dut baduzulazuk, eta lehen aipatu duzu, gorputza jartzeko edo egoteko oso estilo propioa duela esango nuke nik ez, eta eskuak
xuxentasun hori, ez dakit, bada zerbait oso berezia eta oso politia, eskulturikoa, esango nuke, agian. Bai, ez dakit. Bai, gu saiatzen gara gure lanek hori izatea, ez? Emoziora iristean, perspektiba estetiko batetik edo forma konkretu horietatik, eta, eskertua. Te culpo de mi mal, te construirá un castillo con tu lágrima. Lehen aipatu duzu, ez, mediazio lanik onena edo emakume honek ez olako zerbait esatea. Oraindik aurre iritziak daude dantzarekin eta dantza garaikidearekin edo puskatzen ari gara eta pixkanaka lehen aipatu duzu, ez? Ez dut ulertzen, orduan naiz jungo, ez? Askotan esaten du jendea, baina ez da ulertu behar, ez? Akaso edo ez dakit? Zer gertatzen da? Nik uste bi gauzak. Alde batetik bai, aurre iritziak oraindik hor daude, gai guziekin dauden bezala. Ez dugu hemen zerrenda hasiko. Amai ezina. Claro. Mino, aldi beran, bai ari gara eta dihardugu eta segituko dugu horretan eskemak puskatzen, guri ere eskemak puskatzen dizkiguten bezala, eta, ulertzearena eta hori ere superatzen ari garelakoan nago, ulertu eta gustatu hitzak nik uste dut baztertzen hasiak garela pixkanaka gure hiztegitik zerbait ikusten dugunetik ateitzen garenean, orduan, Olaf Urreliasonen instalazioa gustatu, ez dakit, bizitu genuen, ez? Eta hori da, azkenean, dantza emanaldi batetik ere, edo orokorrean arte eszenikoen emanaldi batetik, bai antzokian izan, bai kalean izan, edo zintokitan izan, hori da espero dena ez, bizitzea. Askoz garrantzitsuagoa. Claro. Eta agian, pandemiak, horretan, ez dakit zerbait aldatu duen, baina guk nabaritu dugu. Positiboki esan nahi duzu? Bai, publikoa ateri dela bertze ikuspegi batekin eta ez hitz konkretu horiek erabiltzen eta pentsatzen, hau etze gustatu edo tal, eta zakit. Momentua gehiago bizitzen eta hor momentu horretan egon eta jasotzen. Bai. Eta konpartitzeko modu bat ere bada, eta Bai. Oiana zaiza dantzan hankakin horrela hemen maiazpian? Ui, ari nintzen? Uste baiet. Oiana beti dago mugimenduan, Eta gero esaten du ez dela dantzaria. Eta berak ere badu lehen aipatu duen postura konkretu bat eta mugitzeko modu bat, baina berak ez du erranen. Oiana. Bai. Badakigoa ikusi dugu dantzan. Eta bihar ikusiko dugu dantzan. Baina beste dantza... baina dantzan da, bai. Dantza da, parrandan. Ja kontatu genien entzulei. Bai? Bai, bihar daukagu bigarren kafeeko afaria. Inauteriak eta bigarren kafea uztartuko dituen afaria, eta hor segurazki 3. kafea eta gero dantzaldia. Hori da, eta dantza egiteko gogotsu gabiltz. Hoixe, hori bai, akaso pixkat badago. Bai, hor barruan badago zerbait. Bihar kantatu ezin gaur Bihar. Bide batez, Zeona Ibilbedi eta Broken Brothers Brass Bandek atera duen elkarlan hau, zoragarria da. Gaur kantuan hau zara naiz gara. Jezik soilik izara, gaur kantuan hau orain bat gara. Hauek ere nafarrak? Bai. Eske... Bai batzuk eta bai besteak. Nondik hasi, gai honekin. Horren 3. kafea, barko berrukea, kaso. Kafea eta aurre iritzien zerrendaren zati bat. Nafarroaz ari garela, 2021 Nafarroako gobernuak aitortza sari bat eskaini zizun. Ez dakit nola jaso zenuen sari hau edo zer izan den? Sorpresaz, ilusioarekin, eskertua, eta aldi berean, sari hauei ere eman beharra zaien perspektibarekin, ongi, agitzongi konten, eta aurten proiektu txiki bat eginen dugu bertatik jasotzen zen laguntzakin eta bar, eta ongi, espero dugu laguntzea gure ibilbidean, eta pixkot proiektzioan eta bar, eta jazta, sobera pisu ere hartu gabe horrekin, sari hauen izenak dire agitz ponpoxoak,
Eta gero, pues, batzutan nabaitzen da pisu hori ez, da orain zer, eta orain tal. Bueno, lasaitasunez hartu eta ongi, konten, egia erran. Lasaitasunez, baina esan duzu beste proiektu bat. Orduan, aurten, Los Perros beste hau ere duzue, eskuartean gehiago, edo oraingoz bi hoiek, Geiliz. Oraingoz bi hoiek eta gainontzekoen jirak ere, oain berriki konkabo konbexo bat izan dugu Huelban, eta bertze bat izanen dugu Miarritzen martxoan. Begira? Bai, bueno, azkenean dantzan, emanaldiak ez dire igual antzerkian bezala temporadaka edo eta unitz egin segidan, baizik, bueno, sortzen dire, estreinatzen dire, eta gero hor gelditzen dire, eta, bueno, interesatua dagon antzokiak hartzen du behar den momentuan, eta proiektu bakoitza bere bizia segitzen du. Baina bai, aurten, bi gauza hori, gainera gure buruari erran genion nahiko, favorez nahiko, ze azkenean, bueno, Los Perrosen gu gara dantzariak ere jonetani, da bikoteko lan bat da, Marcos kanpoan dago, koreografiatzen eta zuzentzen, eszenografia potentea da, jantziak ere, atretzoa ere, orduan testua egonen da, bueno, pi gauza pila daude, eta frente horiek dena kontrolatzeko gure energia guzia hortara kontzentratzen ari gara, eta... Beraz, beste proiektua ondoren gauzatuko duzu. Bai, ondotik, bai, uda inguruan, eta, bai, minio, bueno, ja, egiarran, aldi berean urrengurtean pentsatzen, eta bihurtzera pentsatzen. Lehen esan duzu, denbora guztia buruan, ez, pelikula bat ikusten dugunean ere hortxe akaso irikitzen da beste leio bat, edo... Ez da sobera sanoa ere beti etorkizunean bizitzea. Horrezkerran era arreba dutela beti erraten diala, a ber, 2022ko txaia, mesede. Zazkinean nahi gabe oitzen zara solastera izu, 24ko hasieran duguna pixko libre eta, bueno, ez da sobera sanoa ere hola egotia, ez? Gero gertatzen zaizu, bueno, ari zaren ez beti urrengoan pentsatzen eta urrengoan pentsatzen, ez zarela ohartzen orain ze egiten ari zaren eta bapatean atzera biratzen duzu eta hori egin nuen. Claro. Hori... Akaso gauzik balioa lehen egindakoarik gehiago gomaten zeola momentuan egiten ari zaren ari baina. Bai, hori da igual... Hori da kontrolpean mantendu barra duguna. Bai. Lehen aipatu duzu, antzerkiaren kasuan, obra bat estrenatzen denean edo, jada emanaldi kopuru bat edo lotuta izatea edo normalagoa dela dantzan baino. Horrek zer eskatzen dizuezuei, gero emanaldiak saldu ahal izateko material gehiago prestatu beharra eta produkzio aldetik lan gehiago eskatzen dizue? Bai, azkenean salbuespen batzuk enduta, azkenean dantza emanaldi batean, pues, bideoa izan arte edo estreinaldiaren bideoa izan arte antzokietara joatea, bueno, ez da hain erresa. Orokorrean, gero badago jendea ongi irekitzen dizkizula bere ateak eta dena ongi, Mino, igual pixkot zailagoa dugu alde horretatik. Azkenean programatuko gaituen pertsona horrek ikusi nahi du emanaldia, ikusi nahi du bideoa, badaki edo espero dugu jakitea dantza bideoan ikusteak ez dela zuzenean ikustea bezala. Orduan, bueno, nik uste hortik handela zailtasun hori. Eta goestitxu pinatxo da, bera ere Nafarra. Nafarra, Beratarra, Laguna... Bai! Nik gauzat esan behar dizuet. Ez dakit ez ditxuk nola egiten duen, ze hainbeste jendek esan dit Laguna dura... Ez ditxu... denon Laguna. Normala da, Señale. Banik ere esango dut Iruñan jaioa eta erdi Naparra. Ara? Ara? Eta gaur Tolosako txupinazoa ikusita barkatu, San Ferminak etorri zaizki burura. Ezin beste modu batean izan. Barkatu martxen. Ba, gizu, kitkat txiki bat. Duela urte batzuk Iruñan San Ferminetan jarri zuten ikurrina oso handia eta eztabaida sortu zuen eta bueno, irudia oso famatu egin zen. Urrengo urtean, inauterietan, Tolosako inauterietan, hori omentzeko Nafar bandera jarri zuten. Begira, hori nekian. Beraz hor, beti, San Ferminak eta inauteriak oso lotuta beti.
Ez dakiz esan nahi zenuen, bai, Martxan? Ez, lehen aipatu dutela estitxu laguna, lehen aipatu ditugun izen guziak ere lagunak. Noski, hemen galdetzen dute, Argi geratu da dila, bagazpa ere. Galdetzen dute Oiana, non duzun familiazuk, Naparra? Nik, Baztan aldean aitaren familia gehiena, Iruñean ere, bai ama eta aitaren aldekoa, eta ama dut Leringoa. Eta aita arraiozkoa esan ingo dut herria. Beraz, bi zonaldetan gehi Iruñan beste asko. Beraz, Nafarra osoan, iaia, tan Iruñan jaioa bai. Zoritxarreko zonalde linguistiko bai, egia esan, bai. Ama Leringoa dut, zonalde hortan gaizki, baina bere euskaldun berria da. Claro. Bai. Horitzen zara, San Adrianen izan genula emanaldi bat, eta ipatu nizun, eta bira, kasi etorri zinen, ze... Bai, hortxe. Eta hor deskubritu non nik, zenula Nafarroa liberaldean familia. Familia, hortxe. Bai. Arratsaldeko 6ak laizter gainean ditugu, 5 minutu falta dira, eta oso gustura gaude hemen hizketan, amaitzen joan beharko dugu, agian hizketan jarritu dezakegu garagardo batekin eskoan hemen mikrofonoak itzali ondoren, ze ikusi dute, esan bezala, ari da jende gehiago kalean ibiltzen, gerturatu dira orain kuadria, mutil kuadria bat gerturatu da kristalera hor... Bai, trenak ja heldu dire. Bai. Atzeko kalean ere laster burrumba izango da, txarangaekin eta bat eta beste. Bai. Beraz, agur esaten joan behar dugu. Geratu zaigu horrela zerbait aipatu gabe esan nahiko zenukena, orain da momentua. Ez, nik eskerrak eman gonbitzeagatik, plazerra izan dela, eta animatu jendeari orokorrean antzokitara joatera. Eta, bizi dugun errealidade komplikatu honetan, azkenean arteak betetzen gaituela, ez? Modu batean edo bertzean. Eta dantzatu barra dugula gehiago, orokorrean. Hori ere aurre iritzi bat da, eta nik uste dut superatzen ari garela. Euskal jendartea dantzaria da. Eta nik uste dut nabaritu izanen duzuela azken hamarkadetan herriko bestetan, txotnaguneetan, ostatuetan, eta gerota gehiago dantzatzen dela. Oraindik baditugu sektore horiek barrara pegatuak gelditzen direnak. Beti solasean tar. Horiek guaindikan... Ui, Julen, zer? Postura hori, Julen, hori... Ni bote eramaten duen izaten ez orduan, Barra neon behar. Sektore hori baini bere ganatu barra dugu dantzara, eta jendarte dantzariago batekin aintzinera segitu. Intensidadearekin bukatzen. Goia jotziko. Ni galdetu nahi dizut, Liz, non izango dugu ikusgai hemen digutxira dola, eman aldiren bat badugu? Liz dugu Oporton orain udaberrian, eta gero Los Perros zakurrekin gaudenez burubelarri, gero udazken aldera izanen da aukera gehiago, oraingoz Gernikan izanen da, enaiz horretzen ongi guain data, udazken aldera, Lesakan ere, eta Uztailean Errobiko Festivalean ere. Ordu, pixkanak, bai. Jarraituko zaituztegu eta hemen agendan esango dugu. Bai, ni pasatuko data guzia. Hoxe. Eta hola, nora joan naiteke ni ere ikustera. Ondo egingo duzu. Guk ezazteagatik. Inauteretan gaudela. Bai, inauterik utxua. Hemen ari gara atzean entzuten Peio Ziri-Ziri, Tolosako musika bandarena, eta esan bezala bagoaz, kaleak zain ditu. Baina, bihar ze? Bihar zuek hemen gozate? Ez. Lotxagabe, Julen hemen gozea? Ez. Martxal zu? Ez da ere. Baina ni bai, eta hemen izango gara, ostiralero bezala Iñigo Asensio Maigorostia eta esan bezala ni neu, eta gai asko ditugu eskuartean, eta Kontxita eta Marimirekin hitz egingo dugu telefonoz, juergan ez balin badabiltza, ze badakizue, 81 urte, baina beti harrapatzen ditugu festarik festa. Beraz, bihar hemen egongo gara. Eskerrik asko. Esan Oiana, esan. Bai, Arkakuxok esan du bukatzeko esan behar duzula, gora Nafarroa.
Ui, mikrofono txiz, barkatu, esan. Eski Gipuzkoa raue beti saboteatzen nafarrak, kontuz. Arkakuxo aditu hori, mesedez. Gora, Nafarroa. Ba, noski, gora, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.